Gaur bai, aizue, gaur bai, azen nolako gau giroa daukagu. 9:30 oraintxe puntuan, eta gaur uda darigu baztar guztietatik esango nukenik. Alaxe da, egualdia ikusi alezue. Ze guraldi hindu gaur? Oraindik ere. Eta oraindik bai, gau giroa dakau primerakoa. Eta nola gaude hemen primeran, nola gaude gea ba. Honitzen beita, eta Iker Galartzarekin, bai hoxe. Beste hori bai, gaur gauean ez dago relajauta lasai egoterik, ze gutxien espero dugunean, edo ze momentutan agirteke! Honintzai! Bueno, aparka. Hemen, descanso. Demetakao. Agerlitek edo ze momentutan, zezena ere ez du esango. Ai, zezena bera darrakin, da bere hemen bekize poliki hau. Dekorazio eta... Dekorazioa. Ze oraindik, Iban, San Ferminetan entzierroak, eta gaur... Gaude, San Ferminen epizentruen gaude, momentu hontan, ondik egun hartu geratzeie, baino festa zoroa egunero. Aizue, nik aldera badakazu entzako. Zuek kaletik jute zenean, Iban bezala hona puñak eta ez baino, normal jute zatenean... Normal, ibiltzeka, normal. Hau baina normala. Jendiak ezagutzea altzaitue. Ospetsuak altzeate. Batzutan bai. Bai. Bai, zango neuke batzutan bai ez. Iban? Nek gaur xistatik ez naudibe. Oh? Klasen neuela xistatik ez naudibe, eta asarra guniz baino gero hanba batek esan dit. Ze guapo zean, Iban, ze guapo zean. Merezi izan du. Merezi izan du xistatik ez nazio. Gero da segun non. Bai, eta gu, askotan etxekoak bezala ikuste gaitu. Orduan bai, jendeak kasu itizu eta batzutan behak ez daki ez zeatik. Baina bada, hori norbait da. Bai, eke atzo egon ginean zuri behira eta, bale, ondo. Segura, bai. Ego dugu entzierro txiki bat. Horrela, Ondixe, okerako bai. zara eta txikia, motxa, bai hori da. Ondizez, txikizez. Buelta, Iban. Vale. Segi horrazera, eta, venga. Venga, Motx, horrela, alartan. Ze gaurko onbidatua, da goxo-goxoa zentzu guztietan, da goxoa bera, eta da goxoa berak egiten duena. Gaur, Pili Manterola sokaldariarekin esango baitugu. Gora bihotzak! Gora! Hori da, gaur agurtuko ditugu koloratzaileak onomatopeia bidez. Usan bien. Iker Galartza. Horintzen beita. Eta Iban Gartzia. Iban Gartzia gaur izango zen. Zezen txikixo baino kontuztenekin. Nia, miren. Barka oso inspirauta Eta terrena. bien nogales. Eta Julen... Bueno, hola ez daudenak dia, gure, Arrilla, Ander eta nere amazo. Dena batera. Iruña eta Lesakan gabiltza. A ber, kaixo irukote. Hor alditugu? Hor ditugu, ikusiko alditugu. Entzute ditugu? Ikusi ez dakit? Gure pantailetan oraindik ez daino horageri. Hor daude? Hemen daude, bai horixe! Ander Arrilla eta Nerea. Hori da, Nerea, ze modu zabiltza hortik? Gabondan hori. Gu oso ondo gaude hemen San Ferminetan, festa hauen ekuatorera itxi gara, orain gaur bosgarren eguna da, eta igertzen da astelena dela, baina ez jendea falta delako baizik, eta jendeak ja nekatu aurpegia daukalako, 5 egunetan, farrandan egon eta gero gainera. Gaur lehen esan zuen moduan, bero asko egin du, eta orain pizka sargoria baretu dela, jendeak aprobetxatu du kanpora afaltzera irtetzeko, orain gustora asko egoten delako kalean. Egunean zehar, kontzertuak, jolasak, herrikirolak, umentzako ekitaldiak, mulilen desfilean ere bai egon gara. Eta guztia eta gehiago, gero esago kontatuko dizuegu, gero arte. Eskerrik asko Nerea! Oso ondo Nerea, estimauta, zegia da gaur berua handia egin du Euskal Herri guztian, baina oraintxe dago giroa proposa, lehioak eta zabaldu, korriente pixka sortu eta zerbait fresko hartuta, gora bihotzak ikusten. Betxo. Gozo. Iruñan izan gara. Lesakara goaz eta gogoratu, gaurko erronka harriarekin, zakua bizkar gainean hartuta egin beharko dutela neskeko 25 kilokoarekin, eta mutilek aldiz 40 kilokoarekin. Ander eta Arria, Gabon, Lesakatik, aurrera mutilak.
Gabon bikote, gabon Julen, gabon Miren, Iruñan San Ferminak aurrera doaz, lesakan gaur, amaitzen dire, alan dabe, kontzertua, jentea, giroa, animoso dau, ganera gaur indoen eguraldi onagaz, beroa. Arria gaur, lesakan gauz, lesakan herrikirolak badeko garrantzia, segatik? Bueno, bai, hau herri euskalduna da, eta hemen sokatiran talde oso ona bada, beti gazte, munduko txapeldun da askotan izana, eta hemen tradizio handia da, ere oso euskalduna nola da, jende sasoia, naparra gorra die, eta nik uste gaur marka politia egin goituela. Bueno, eta sakua gaz gogoratzen dugu mutilak 40 kiloko gaz, eta nesak 25 gaz. Eta badeko gure lehenko bi partaideak. Aupa Santa, aupa Olaia, Gabon, etorri! Wow! Bueno. Olaia, jaiak zelan? Aitzongi. Ibilizaran noiz bait zaku gainean? Eiarran inoiz, ez. Zaku gainean, ezakua gainean. Ez. Zoritxarrez ez. Bueno, Arria, nordeko zure ondoan? Hemen Santa, hau herrikiroletan oso ezaguna da, txingatan da txapeldun izendakoa, askotan, eta gaur hemen ikusi dut, eta esan diogu animatuan, da ontare animatu da, eta ni uste gaina, esan berra dago, 40 kilo giningo bola. Aurrenekoa, izena emakume 40 kilo giningo bona. Bueno, izan gure sorpresa, Santa, ibigizanan noiz bait zakuarekin? Ez. Bueno, gaur estreinakoz. Bai, pizko bat. Bueno, beldurra, hor, apusturik, zenbat ibiko diren eskak, gogoratu behar dugu, Iruñan 33 segundu. Nintza bezala. Zer ibiko dire gure bideskatuak gaur lesakan? Nik hemendik entzuten gaur rekorra, Galartza. Bai, gaur rekorra. Galartzak esateu gaur rekorra. Minutu erditik bera baietz esaten da gaur hemen. Bai. Bueno, rekorra. Bueno, Santa, lasai. Hor rekorra ingo dugula esaten dabe. Olaia, ziko zanazu? Venga, Barria, prestatuko gara. Venga. 25koa, hangoa. Ui. Bueno, lezaka hemen girotxu animoso. Azken eguna, baina... Ondo, Hau ba. Eldu ondo, Bueno, Olaia ondo pisutxu. Pisutxu bai, eiarran bai. Bueno, gu hemen prest, Arria kronometroa prest. Kronometroa. 3, 2, 1, denbora! Aurrera! Hau ba, Olaia! Olaia, ondo, saku ez, utzi eroitzen. Ode, Olaia! Azkarra da, Olaia. Kontuz, Gure energia jaute zaio. Bai. Olaia! Azken. Estenako azkenengo gunean, Venga, Olaia. Oso ondo. Arria zer dio, Arriaren demora zer dio, Bueno, zen moduz ikusi zara. Lerriña. Bai. 33 segundo eta 89. Oso ondo. 83 segundo, 89. Bueno. Zara eskibili. Esta marka txarra. Santa, nola zoaz, ez urrundu. Torri. Zantzak agurra esatu ya. Bueno, urdurizu. Bai, pizko bat, bai. Bai, ikusi dugu, Olaia kriston marka inde, bueno, eta 23 segundu, hor. Iruñagaz, batekatuta. Zakua erorin zaitu, baina gero berriz hartu zu. Zuko, 40 kilo. Berrogei kuakin nimerdu. Bai. Arria, jarriko zegu. Ez eroitzen utzi, beti kontra. Hau pasanta. Bastanta. Oso ondo, Olaia. Ne badaki zer den sufritzea, Hartu, A ver, animoakor platoan. Pisutxu. Ba, pizko. Bai, ez du por nahi dugu. Bale, 3, 2, 1, denbora! Venga, siga. Roma gutxi. Bai, esan Hori dugu. bai Hau, abiadura. txingetan eta aizkoran ere, uste. Aida, Santa. Berrogei kiloa. Vuelta, segundo. Buah. Aupa Santa! Bueno, sakua berrituta Venga, ekarri dugu. erdia egin du. Zupien apurtuz askulako. Betxuzlako giro hemen lesakan. Venga, azkena. Berrogei kilo bizkar gainean hartuta, Azken metroak, Venga, Santa! Ya! Berrogei segundu azpiti. Denbora! Wow. Zenbateko denbora? Zenbat, Arria? 39 segundo, 0,6. 39 segundo, 40 kiloko sakua gaz. Oso ondo, Santa. Bai.
Bueno, ez dakit zuek, baina... Kriston, Marka! Uste baina boto induzu, Zeran ikusi zara zu? Cristo. Nekatuta! Bai. Entrenatu behar da, hori bai. Entrenatu behar da. Bueno, ikusten duzu hemen lasakan zelako giroa, zelako neska atzarrak ekarri dugu zen. Harria, guk hemen jarraituko dugu mutilen bila, eta laizter gara zuekin. Oso ondo, eskerrik asko! Eskerrik asko, famili! Ondo bukatu San Ferminak lezakan! Aio, gero arte! Aio! Gero gehiago. Ondo pasa? Eta esan behar dago bero iteula hondik, Hori iteuen berukin gaur... Eta, azkenengo eguna dela, festetakoa. Horrek pixai da, horrek 40 kilo baino gehiago pixatzen bai. Asko. Orain zuzara. Oaiz, ez? Ni naiz, bai, Zenago, zure zaizuk hori noiz esango gero nik. Bak, zuzen gertatzen. Bueno, kontauko dugu, ez dugu. Bueno, esan behar dauna da, gutuko jairik onena dazkaula, Julen. Eta horregatik besteak beste... Horrez zaizion. Metodokua data, metodokua. Bai. Beste horregatik. Entortzen dira Euskal Herrira. Urtero hainbeste famatu. Adibidez, esate baterako. Azken urteotan izan dira Euskal Herrian, gurean, Mel Gibson. Mel Gibson. Letitia Casta. Claro. Woody Allen, Shakira, Matt Damon. Ojo. Eta beste asko eta asko. Esate baterako. Esan zuen, orain ez zait etorriko. Chris Hemsworth eta bere bikotekidea dantzan aritu ziren, katxinan, aritu ziren dantzan. Elsa Pataki. Bueno, Chris Hemsworthek esan zuen. Australia kenduta, Donostiara ziurrenik bizi ninteken leku bakarra. Izitzeko modukoa, gainera. Kontuz. Zer esatezu, Ez oso bizi da Donostiko jendietan. Hombre, niri neuri Donosti postal politxe iruditzen jat, baina ez dut uste bizitzeko hain leku ederra danik. Oiba. Nintzen iritsi bereko, ne? Baina... Bueno, Kristonek nik uste kartera ondo betea. Baina, tipo horrek hori badino, Zeo zeatik izango ez da? Dirua daukalako... Eta, nik uste ez da laurati bakarrik. Ne, parkinean, kotxe hau eta lagu. Alkilerraren ez dago bakinerke, pintxuek egin eta garestixo daude. Izan ezkio parkinean Minutuak kontatu egite baina hoxe. Niri iriagoak gehiago gustatzen zaizkit. Bilbo, Madrid, Londres... Beira, gaur, nik gustat ez dala bakarrikan gustatzen zaigeroka Donosti, ez. Jende hau da oso ospetsua. Zuek kaletik gehatzen zaituzte, baina hauek imaginau. Oso. Eta esate guena da, Euskal Herrian, horrekin ospearekin edo ospetsuekin oso zeak gehala, ez da? Errespetu osoak. Ez que esan inbernun gaina. Hori egila da, edo berdintzaigu ospea. Zein da? Ez. Euskal Herrien oso errespetu oso gea. Bai? Eta askota, eta askota gexegi. Bai? Porque nahi igual, claro, erratatu bat eskatzei bekaletiken. Denbora gexo tardatze be. Erratatu eskatzen mesedez, ez den nahi molestatzie, baino aizu, galdera bat inberdizute, Ez den nahi molestatzie, baino. Ez que, igual nik zuriaz ez hau zizut eta aizu. Akaso argazki bat ateak, ja, 5 minutu pasarien. Txika, ezkau erratue, ateako dugu erratue, eta jazta. Denbora gexo tardatze be, errespetukin eskatzen argazki bat, argazki xatzen. Beraz, daukagu errespetu gehiagizkoa zure ustezioan. Bai, askotan oso latosua gea. Kontuz, Galartzaren iritzia antza beste erabateko baita? Da, ez, nik uste askotan ez dela argazki gateatzen, olako celebridade bat ikuste dunen, bestiak ze esango ganangatik. Igual, Beitu? Bai. Bai, ez da, igual lotza mategura guri pentsatziak ze pentsauko ben gureatik Claro. argazki jateatzea eskatzen. Zuko nintza, ikusiko bazenu, esan ditut hor, Mel Gibson. Mel Gibson, Andrea joten du, Mel Gibson fuera. Mel Gibson ez dugu Shakira ikusiko bazenu. Shakirari musubi, Bai? eta esango nioke behitu Shakira. Zara onena, baina ez pikeri kanta inusente egin dutze zuleko. Zara onena sarelako. Listo. Baina, joan da esango zenioke? Bai, Shakirari bai. Hori esatiarren bakarrik. Esatiarrena aztu, salpike eta... Zuzara ona, eskondu bat zine gure herriko barranderu batekin ere izango zinateke ona. Ojo, barranderuke, Ona. Ez, cuidao. Adibidez, zuentzako, zein da Euskal Herriko pertsonaik ospetsuena? Euskal Herriko. Euskal Herriko. Euskal Herriko. Bueno, nik uste hor daudela
Claudio Landa eta Euskitxe. Euskitxe kontuz. Futbolistak, etorri eta jun iteia, pelotarik eba. Baina Euskitzek eta Claudio konsegitzen. Euskitzek aurreko pelota partidu intzunezko auskalo, zenbat urte pasadian da. Hor segitzen, bai. Eta zein da, famatu bat gustoko zitzaizuena ezagutzia, baina ez dezuena ezagutu ino. Wow. Jate, como du. Ilusio gehien eragingo lizuke. Niri Guardiola. Euskal Herriko, nik ez dut Jon Kortajarena, baina ez dut ezautzen ondo. Osea, ezautzen, baina beak ez dizot ondo eroitzen behai. Zeba? Behin ikusi ginen ondela pare bat urte, bebe kaleifen, eta... Antzebilen? Bai, eta ez zinxon ondo eroizte, gau baten juergan nik junitzen behana ez oso ondo bezala, eta urruko guni berez ikusi nun, ez zantzin, jo, ez du berriro ere. Eta zantzin, berdet nik Jon Kortajarenakin momentu intimo bat. Ja. Reset egin behar dut. Bai, Bueno, nik be eskatu alba da Guardiolarekin momentu intimo bat. Intimoa eskatu bat. Nik Sofia Loren. A ver, Galarza. Nik Sofia Loren, baina berroi urte atxeain berko nuke. Ez du balio. Claro, ez du balio. Daukagun aukera da, famatu bat ekartzea. Bueno, hortarako ere ez daukagu, baina ja, denboraren makinak eta aztu. Gaur egun, famatu bat, horrela. Nork, egin olizuke kalean ikusita ilusio pixkat. Ai, ba, begira. Hau. Zirko italianokoren bat. Italiano bat, Monica Bellucci. Zirko ez oino italiano. Bai. Italiana, bai. Bai, Monica Bellucci. Italiarra gustatzen zaizkit. Zer ustez aldatu da, ospetsu izatearen kontzeptua? Bai. Bai. Zertan? Ba, nik, holan, bihotzeko aldizkarien zalea eta betidanik izan naiz ez. Eta garai baten, olako aldizkari baten agertzeko, ba, txarra, kaso, baina izan behar zinen, kantantea edo aktorie, gaur egun telebistako programa baten agertzearen jendea famatu egiten da. Ez dut esaten lanien, Esaten dut, joatearen, ba, Gran Hermanora. Da, niri famose hori, markatu, markatzen ez zait gustatzen. Osea, asko aldatu da. Bai, nik gertatu izan zen. Asko aldatu da. Entzun etxian, eta bira nora hiatu dan. Ez? Ja. Noa hiatu dan. Noa hiatu dan, noa. Reality baten parte hartzera, esan, bale, oso ondo da, hola. Baitare. A ber, Iban, egin defensa. A ber, Pentsazure buruaren. Iban lanera joaten da telebizara. Uste, bi kontzeptu desberdinak direla gu esaten ari garena eta lanera joatearena. Gaur egun baitare, jendie TikToken adibidez, gazte asko eko jau ikusten, TikToken jende asko oso jarraitzaile asko lortzetu, oso demora gutxi zen. Eta jendie ja, konsideratzea, famatu, ja, balin baduzkezu, 50.000 jarraitzaile lortzeiela TikToken gau baten, ja jendie hemen... Bueno, gau batean lor litezke, baina nik nahiko banu gaur gabean, venga, ez ezin da. Baina, adibidez, ni famatu naiz konsideratzen, nik konsideratzen naiz ezagun. Ezagun, nahi esate jaten, tu eres famoso, famatu bezea, ez. Ni naiz ezagune. Famatu Jon Kortajarena. Hori, hemen, eta adibidez, Madrilen, demagun, kalean zabiltzala eta, inork, ezer, bai? Hemen baino gehiago. Hemen baino gehiago. Segun, hemen igual bulebarrea junezkeo, larun bat atxalde baten, potenti izatea. Madrilen Garranbia junezkeo baitare, oso potenti izatea. Negia da, ikusten da bezala, oso diskretore. Galarza, zu diskretoa zara, eta zu Madrilen? Bai. Geratzen zaituzte? Bai, eta konbiatu, bai. Bai, Madriden. Gertatu izan zait. Baina egia da, atentzio gehiago ematen gendun, igual Oskar Terol da biok, o Aginagaldekin, o Plazalakin, ja bi hiru elkarrekin junezkeo. Igual Madrilgo Gran Bian Ibanek baino gehiago emango zenukezuk atentzioa, takit? Bai, hombre, nik gertatu izan zait, Aitziberrekin area jun antzerke egitea, eta ura feliz ibiltzen da, Gran Bian, gora eta bera, egun biliko litzake, bilebetako jun ginen da, nik aurreneko astean Guadalajara aldein nun, bai, egia esan ezkendian gatik bertan aspertu jen. Oso politxa izango litzake ikustiak Galartza eta Iban Gartia batea, Gran Bian gora eta bera. Seikuna aserretuko gineak. International baitare, Tailandiatik aurrekoen ezautu ziaten batzu, bai, Estados Unidos. Etzaite hain urrutira jun, gaur, nun ibilizeazu? Gaur junez di Euskal Herriko glamurrea ondixena da tokire. Donostire junez, kursala aurrea. Oida, ba, esantzazu. Bai, kuadrilla, ni preokupautena Euskal Herrien ez dakit baldakigun oso ondo zer dan ospetsu izatie, famatu izatie, hori ondo frogatzeko kaleratea naiz. Gozen ikustea bideu eta gero ja, atako jo gure konkluzioak. Aurra bideuen. Bueno,
kuadrilla, inoiz ez da gaizki alfombra gorri bakalea, atea da ikuste haber jendea zema dakin, alfombra gorri baten pasarelatzeaz, ibiltzeaz, ospeaz, famatu ez. Nola da zure? Aitor etorri, telebistako. Iñaki, zeurrundagon kameru. Ez da pentsatu ere. Bai, nola da zure izena? Ez haute zuzu famatu bat. Martin Zubimendi. Aupa Zubimendi. Benetan. Beak ez dune famatu izatea. Xabier Euskitze. Ez, lasai. Ez dute zu Xabier Euskitze. Eta zein gustatuko litzaizuke ezagutzea? Tom Holland, agian. Iñaki Perurena entzun dut amendik. Iñaki Perurena. Txalo behar bat Iñaki Perurena entzat. Upa, erreala, nola da zure izena? Odei Arostegi. Odei. Ze polita Odei, me encanta. Nire semia Odei izena jarri berri xo. Zein da zure ospetsu favoritoena gustoko Euskal Herriko adibidez, a ber? Mikel Oyarzabal. Mikel Oyarzabal, hemendi musu potolo bat Mikel Oyarzabal, badakigu gaur guri hemen ikusten nahi dela eta telebistatik. Ioiz pasarelatu dezu pasatzea alfombra gorri batetik, Silvia? Ez. Oain zu sentitu behartzen Mikel Oyarzabal. Iritsi da zure momentu, etorri, Silvia, eman eskutik. Bai, etorri. Zure bizitzako momentu honena. Imaginatu partidu batetik atea zehala, eta derrepente dauzkatzula hemen zure jarritzaile danak. 3, 2, 1, Beyoncé. Tin, tiri, que soso. Tin, piri. Silvia, ez du balio, eh? A ber, zuk nolen gozen. Hola, oso ondo. Ala, Silvia, ondo pasa. Agur. Claro, ez du balio. Taran. Pasa bertzea, pixka geixo sentitzen zure ospetsutasuna. Pam. Aupa Odei, oso ondo, yep. What? Another time. Another time. Venga, berrizte, cariño. Tiri. Aio Sara, aio pasarela. Ai. Ez da kalitatezko pasarela. Etxu, zu dukozu planta bat famatu izateko moduko pertsona bat zehazu. No izaterako da. Gaur gauen ETV baten. Ospetsu izango za gaur gauetik aurrea. Bueno, hementxe gaude, Euskal Herriko taberna ospetsuanan aurrien. Okendo taberna, hemen dago, ikustezuta atien nola da honor Antonio Banderas, guri ongi etorri ematen kaixo, Antonio zemuztea dana ondo. Segurazki, mai hontan hartuko zun kafie, famatu oso importanteen batek, adibidez beira, hemen dauzkeu, bai, jende, bueno, hau zea da, hau... Todos los que vienen a Donosti pasan por aquí. Yo también, ni oso famatu naiz. Luego sacamos una foto. Ay, quiero que pongas aquí una foto mía. Nik nire argazki bat hemen jarri berdeu, okendoko tabernan, claro, famatu dena daude nire bai. José Coronado, que viene mucho. ¿Qué toma José Coronado de café? Café solo. Café solo, fuerte. Mira, atea ingoita argazki bat. Honekin ateatuzu argazki bat, gero rebelatu eta paretan jartzen. A ber, erakutsi dazu. Ai, ama, honek ilusio asko itxegin eri, Revela. Nire oso emozionauten hau, entatu altzea, hau zein da. Wi-Fixen klabien azpixen, dao, Ricardo Dari. Dani De Vito! Hemen, berasategi eta hartzak. Hor, behiratu zazuzta izute, momentu historikoa bizitzen egea. Okendo tabernan, momentu hontan, nire argazki bat, oie, ¿dónde lo ponemos? Beira. Bai, ni jarriko, eta jama, hementxe. Aizute, jazta, hementxe nago. Bueno, etortze bazate Okendoko taberna, ni hementxe nago. Hemen behien, hemen kafe bat hartu lekezute, nirekin de compañía. Tráeme un rotulador y lo firmo. ¡Gora Bihotza! Gora Bihotzak eta gora Iban García. Bai noski. Juren Tejeria, zuk badaukazu taberna hortan, argazki bat paretan. Ez da inondik inora ere. Betxo! Olitza! Oso ondo Iban, nik kafe hartzera joango naiz, eta eskatuko dut zure argazkiaren ondoan. A ber, altzeudanok maiki, zenik hartu behar dut kafe bat, Iban García. Hau benetan da, jute bazteat eta taberna horta akaso apika, de repente jarri nere onduen eta hartu kafe bat nireko. Eta argazki bat atea, ez da? Eta gero, Zuek neska mutilok telefono mugikorrak eta ekarri dituzue? Hementxe berri. Hor dauka. Bale, baina hemen. Bai. Jende asko izango duzue agendan. Zuen agendako personarik edo personaiarik famatuena nor da Iker Galartza? Hemen, Euskal Herrin. Edo mundu mailan. Ba, ez, mundu mailan. Nik esate bateko, bueno, jende ezautzeko aukera eukiet, hor Espainian da grabatzen nahi ditu nahi zenen, Rafaelen semian oso launen nintzen. Zer Rafael? Rafael, bai. Mi gran noche? Bai, tu gran noche. Pasada. Bere semearen laguna gara. Bere semea zuzendari realizadore mundiala da. Et oso diskretoa. Bai, ez hitzaion gustatzen. Hoxe behan nahitan kontu, eta baina nik txapak ematen izan bideok eta akusten izan. Ez dizkion gustatzen kontu egin, baina zu. Eta parrandan ateatxe ginenen,
itxu ingizun jendea erretiratu arte ze gustatzen zeion karaoke eta hola, baina, karo, bere haitxa sana izan da, dana izan da, itxu ingizun jendea pixkata lehin arte. Eta gero ze kantatzen zuen karaokean? El Quijote, nahi. Eta nik, karo, eta nik Julio Iglesiasen parte egiten dut, da beak bere aitan partea. Hola, erdi ban haite egin duzen estrofak, baina gero beak kontuatu zen lehenengo aldiz abestu gendunen, eta ziten, oye, Iker, perdona, que me he dado cuenta que aquí en un momento dice que me siento orgulloso de ser español. Y te toca a ti la estrofa. Ja, kontuak erakomeriak. Bai, no pasa nada. Ni orain Julio Iglesias naiz. Zer pasatzen. Honitza, zure agendako celebrityena edo celebreena? Nire agenda oso xumea da, Este sinisten. Bai, nik holan ezaguna, Euskal Herri mailan, igual agendan daukadan benetan famatuena ez, baina ezagunena porrotz izango da. Ai, me encanta porrotz! Eta bestela, Izaro Andres, edo... Bueno, Izaro... Famatuena Izaro izango da. Lehen Euskitzea aipatu da, Euskitzaren telefonare izango duzu. Bai, Euskitzaren daukat, Arnaldo Otegi dena ere, bai. Aizunik ibanenan ere jakin nahi dut. Dabil, jende pilat kalean horrela agur egiten ari zaigu, jendea gu agurtzen ari da, aterako gara pixka batean, Iban. Baiaren lugar. Ateako nahi, me encanta. Ala, honintzale badijo, ala. Segi. Galde ezagunea hori, jendearen agendetan zer. Hola, etorri zaite. Behitxo hemen andra bat. Ai, torri pillo da sonatzeit. Gabon. Zer Zu kantanti ezea? The Blues. Nola akizuzuk hori? Hombre, cariño, bakitelako. Blues. Ba, kantanti da. Eta soulena baita. The Soul. Hola. Makalaren... Bai, makalakin nago. Musika, Zarauzko taldea bintza Zarauzkoa. Zure bai? Bueno, ni donostiarra nahi. Ba, gau Zarauzarra. Zein da, zure telefonoko agendan, apuntatuta daukazun telefonorik famatuena. Ez telefonoa bera, baizik eta telefonoaren jabea, ospetsuena. Zure agendako nahiko arruntak dazkat, baina badau bat, dala nahiko, celebre dobrezia, dala Froilanen laguna. Andala, lei. Froilan santu guzietakoa? Bai. Bere lagun bat, ze asko izango ditu? Bai. Juergistia da, Froilan igual juergan ezautuko zuen, akaso? Bai, festa pribatu batean egon ginen, eta... Zure bertan zen den? Bai, noski. Bertan egon. Eta Froilan? Baita. Baita ere? Eta komunian zapata bat galdu zen. Eta ni deikan egonean norena zan zapata hori, eta bat-batean ikusi nun Froilan bere lagun honekin, eta hortik aurrera ja... Errauskin bezala. Maria Errauskin? Karo. Eskerrik asko. Eskuminak makalari, gure partetik. Vale, ondo segi. Eskerrik asko, agur. Venga, barura guaz. Venga, ze bolillo. No les eta compañía, zuena daitza. Aurrera. Nola Froilanen laguna? Froilan de todos los santos? Santu guztietakoa, ba, esan diguna. Nik pentsatzen nuen Froilanek ezula lagunik eukiko, baina behitu bada. Nik berdia gozat, honintza, ni bakizuk Izaro, Andres, da esan dituztula, baina ni seguru nao. 31 gauian, urte bukaeran, mezu bat bialtzezula, urtero, zorionak eta urte berrion, Mariano. Ez. Ze Mariano? Rajoy. Ibili zen. Honitza! Ez duk inoiz bere telefonorik izan. Loratik gehietan baina. Diputatuena bai, presidentean eta izango banu ere, ez nioke... Unuzkeo gorratu zen. Bai. Honitza, Marianokin ez dakiteok gano ez, baina beste aditu batzu. Marianikoak edan bai, baina Mariano ez. Baina beste ospetsu buruz beste pertsona batzuk. Bai, Itziar eta Jose Luisekin egonaiz Bilbon, eta Itziar, benetan, jende ezagun askorekin ibili da kantuan. Harritu ninduen, esan zituen, hainbat izenek. Baina gustatu zitzaidan ze titular bat eman zuen. Famatua izatea zer da? Saria? Ala zigorra. Ba aurrea. Aurrea bideoa. Gaur, Bilboko lekurik ospetsuenetariko baten elkartu gara. Zuek zuen inguruan famatu sentitu zarete inoiz? Aukera asko ez dutugin famatu izitako eta orduan. Itziar txoritxu batek esan dalakit, zu jente famatu askorekin ibili zarela kantuan. Hemen bertan, Michael Field, Rostropovich, gero zuzendariak oso onak, Juan Jomena hemengoa, Bila Plana hemengoa, bandakoa, Erik Nielsen. Zuke, Jose Luis, jarraitzen dozu norbait edo famaturen baten oso salea zara? Esango nuke Messi.
Eta Messi ezagutzeko aukerarik izango bazenun, zerbait esango zenioke? Ezagutea eta berarekin esku emonda hitz egitea, bai, baina... Pelota handirik ez zenioke. Ez. Gazte askok gaur egun eskoletan galdetzen badozu zer izan nahi dozue handitzen zarien esaten dabe influencer. Zer esango zenioke zu Jose Luis olako gaztetxu bati? Munduan influencer baino jende garrantzitsu asko dago. Niretzat hori da faltsu edana. Gero zenbat balio dun jentea sartzen da hor. Orduan Jose Luis konklusioa da famari gabe libreago bizi garela. Asko hobeto. Ni pentsatzen dut, nik enoke eureko egundo olango famatu izin. Posa naze moduan famatua barik. Olan ondo bizi gara. Edertotxu. Begira, nola gauzen? Lasai hemen. Ederto baten. Ze ondo gauden, ze lasai gauden maiaren bueltan ez da kontutan. Bai. Lasai gabiltza? Nik esan behar baita ere influencerrak bada hola jende baliozkoa. Influencerra da nare, bada hola baita ere hor. Gustuak eta gustua daude. Bai, kontua ez da... Osa, ni ez nago influencerren kontra, baina agia da zu galdetzen dozu, eta orduan umeek eta esatuten zer izan nahi influencer eta askotan, bada bizitzan helburu bakarra da zerbait egitea, famatu izatearren edo ezaguna izatearren. Diru oso azkar lortze be influencerrak eta famatu lortzea oso azkar. Horren atzetik lan asko dago eta urte asko daude eta gauza asko dago ez tan ikusten. Debate hau jarraitu beharko genuke urran ditan. Izan influencer. Hemen utziko ditu hori. Zein da on lan Iruñaldian? Bakizu ez da? Zuzenean. Nerea mazo, txuri zaude oindik, zikinduztea San Ferminetan, nola zabiltza? Gau berriro ere, hemen gaude Konstituzio plazan, gaur egunean zehar gaztegunea egon delako eta umentzako ekitaldiak, jolasak, aixialdia, orain sekolako musikoia daukagu, karaoke arebe eukiduzen hemen dantzatzen dago, etxeko txikienek ere bai aukera daukatelako ondo pasatzeko, eta gaur da eguna. Ikusten duzu zelako txalekoa daukadan gainean? Ez duzu jakingo zer den. Hau, gorrentzako egokituriko txalekoa da, eta vibrazioen bidez musika sentitzen da. Eroske, igertzen da pilo bat, da bafle baten aurrean egotean moduan. Gainera, San Ferminak tradizioz beteriko festak dira. Gaur, arratsaldean mulien desfilean egon gara. Ikusi bideoa, nik dantzan jarraituko dut vibrazioekin. San Ferminetako 5. eguna. Gaur, mulien desfilea daukagu. Eta nik zalditxo bat lortu dut. Mulilak ekarriko dituzte hona udaletxe aurrera eta jarriko dituzte aurra gainean jartzeko eta hainbat argazki ateratzeko eta hortik abiatuko dira Zezen plazara. Zezen plazara joateko pasatzen dute Txapitela, Gaztelu plaza eta zuzenean Badoazara. Eta atzetik joaten da Pamplonesa musika banda. Pixka bat ontsen esan dozkue mulia darela eta desfile bagola eta ikustera jungo, seguramente. Ambiente politxa dagoela esan dozkue eta gustora. Muliak ikustera nator, familiarekin eta lagunekin. Azkenian gu gaztiok eta beti animatzera hemen juerga girua eta. Muliak ikusiko datoz. Ez dira, zaldi batzuk gero joaten direla plaza Zezen plazara. Gu gaztetik gatoz eta, hemendik pasatzen eginen eta ikusi deu eta, hemen gehaua. Alba dugu mulian montatuko gara. Gure banda Iruñeko La Pamplonesa banda eta arratsaldero egiten dugun ibilbidea izaten da udaletxe plazatik, Zezen plazaraino hemen geratzen gara, piskatxo bat eta egunero paso doble ezberdin batekin. Gaur La Giraldarekin goa. Ni ure peretxik? Eta ni garazitik. Beste aitea. Gozatzea. Pero dugu hemen jende batzu ezagutuko dira. Oso ondo, mia, esker ondo pasa. Aio! Aio, eskerrik asko. Ai, Ze polita iren paso dobleak ere, ze politak, Pamplonesaren erritmo. Epa, gomidatuak. Aterako gara gaurko gomidatuari. Merezituen harrera egitera, no, Gales? Preparau.
Ai, kosik etorri. Bueno, itzeiteko, principios. Zerbait ekarri du, no, Eta gero ikusiko genuke. Baina, kanpora gatoz. Guazen. Ze gaurkoak ere, asko merezidu. Zatoz, Nogales. Guazen. Beirataia. Ateratze utxarekin batera, ja. Usaia, parrilla usaia dago hemen. Zarautzen egia da, bestela ere gaur giro goxoaren usaia dagoela. Eta norbaitengatik esango aligute, horrek ze arrai usaia daukan, ez zenuke ondo pensatuko. Gaurko gonbidatuak dauka arrai usai goxoa. Beti, arrai usaia beti da goxoa. Dena dauka goxoa. Beti da goxoa. Pili Manterola, zatozu gana. Pili Manterola! Gora Pili Manterolaren bihotzak. Gabon jarri mentxerdi herrian, Pili. Ondo. Gaur sukaldiak alde bate utzi eta alfombra gorrita. Hori da, deziatzen hau alfombra gorriti pasatzeko. Bai? Bueno, ez gara gu izango, ez ez izango izuna, Gainera, bai, jazta, venga, zurea. Prestatuta etorri nahi. Ja? Nahi duzu guk, lehen bizi bat pasatzea guk pixkate beroketa lanak egitea. Bai? Zu nahi duzu nahi dugu hor, Pili. Horrela, bai? Edo bakarrik nahi. Honela, zola xen, ederki. Vale, bagoaz barura. Kategoriako sukaldari bat, kategoriako saio batean. Guk esango dugu. Pili Manterolarekin gora bihotzak. Gora bihotzak. Sartu tartu zure tokian, ez? Haupa, Pili! Galarta toki pixka bat utziko aldugu. Pili toki pixka bat. Baltzuaz. Bai, sofara, lasai, ez toda parte. Pero. Zigortute, hormara. Astu intzaigu horrea bialtzia, astu intzaigu. Eta hortxe jartzen aizean bitartian. Iker, zer dakizu Pili Manterolai buruz? Jo, nik Pili irratin entzuten unen, esaten unen, ez da posible. Dena erresa bezala, dena erresa balitz bezala, ni orduan unibertsitatean neola usted, eta kotxean entzuten unesko eguerditan, da ez da posible. Ez da posible, honek ez durra esateu. Noiz bait jarri dezu rezeta. Oso errezeta oso goxua da, Noiz bait jarri dezu rezetan batzuk praktikan. Ez nahiz guatzen, gero ja, ze egiten, baina... Bai, ni nahiko basiko izan naiz, bai. Oso gauza zaila da hori, Pili, besteak bestezuk irratian ere kolaborazio pila bat egin duzulako. Bai, 11 urte. Sukal, 11 urte. 11 urte, bai, Igor Zabal. Baina ez horrela esateagatik, 11 urte, ez 11 urte. Igorrekin batera, Euskal Irratian. Hori da. Pentsa ze zaila den irrati bidez sukaldaritza tarte bat egitea. Bai. Eta zuek Ikerrek arrazoi du, dena egiten duzu edo behintzat hala ematen du, errex, nahi gabe bezala, Pili. Bueno, Alexen zanenik, soinu asko erabiltzen ditun, eta orduan esaten zen, soinu hori ezin da transmititu. Bueno, ulertzen dut, tak. Karraka, bai, asko. Baina, holan denok ulertzen dugu, tak, ramba. Hori da, gero esaten zu hori, Juliana erare bakitzia da. Bueno, bale, hori da, baina ta garrit, horrela esenin da. Gau buelta eta Guain hori, zera da, ospetsu da baitare, ASMR hori. Bai, soinuak eta... Orduan, ASMR egite zenuen zuek ja, irratian hori dela 11 urte. Hori da, bai. Hori hola da. Programa bat izan genuen baitare, soinu bidez jakin berri ginen zer produktokin zan da, tipula eta holako gauza, baina ez zen errexaz matzi, ez pentsa. Gaina nik uste Pili dala, eta aiau tokiraino, zerako oso pertsona naturala, etxin ibiltzeko mokue. Bai, esplikatzen izu gauzek zure lagun izango gazten bezala mundu hori. Zuek lagunaz ezte, eta niguan, astu ingo nahi guri ikusten nahi dian jendieke. Bai, lagunean, Danak. Bai. Bueno, astu ezin deuna da, zu getaiara, iribar, jatetxeko nagusia. Eta, oain ja, nire getaira asko juten naiz. Eta, oain ja, turista ez bete-betia dago. Ez? Asi aldia ja. Asi dia turistak. Udaran gaude eta nola datorrura, uda. Jende asko? Bai, jende, danak fetxa garai berdinetan moitzen dira. Orduan handikan ez garen bada, hemendikan moitu iten da. Turistak esaten duenean, haizu, gazteiztar bat turista ez dira deituko. Zuek tolosatik juntetzen, baldimatzen aztegetera ere ez dugu zago turista ez aztegetan. Hori da, ordu bizkator bere iztu inberdeu turista eta ez turista, hori da, gau, inguruko jendiak eta gio, izkuntzaldetikan baitare kanbotikan datozenak ere bai. Baina, bueno, turista, dan hori da turista, dani. Hori alaxe da. Nire getaia turista naiz. Hartuko ditugu bizka kontutan euskaldunak eta kanpotarrak. Desberdin eskatzen dute adibidez zuen jatetxean kanpotarrek? Desberdin baino gehiago da, zu pentsatu dano kanpoa joten genean 5 o 10 egun o 3 egun, ezin deu jatordu bakoitzean asko eta jan. Batzutan, posible baren behar zu ordaintzia ere, baina ez da kasu, gozea inbeste. O bazkaldu indezu, afaldu indezu. Eta orduan, asko igertzen da, larun bat iristen danean, nola, hemen inguruko jendeak garguaz jateak eta ira.
Orduan, hiru sarrera, arraia, eta gero gaine txuleta tokatzen bali bada, eta postriare bai. Hori, orduan, bere iztu inberda, bastian behin iten daun jatordu hori, hiru lau egunean kanpoan gabiltza zenian. Hori da. Danoi gertatzen zau, Eta ez da, gauza askotan dirua batik bakarrikan da. Hotelea jumaino lehen otio zozen eizu jamin asko ez. Hori da. Bezu altxata oso da ikasen da uda gaudela, porque udako programa bada, ze jateko eskatzea gutxixo neguen baino. O jateko eguela jatea. Porque nik adibidez oin txuleta bat, no me apetece. Eta neguen bai. Bueno, nahi txuleta, Ba, nahi ez, eta niko inudan ensalada bat, ondo sartezta, baina txuletie, eta asko gustatzen, naso eta arraxe udan adibidez. Bueno. Asko aldatzea? Txuletare, azte mani, horixe, zuzea. Txuleta egin baldek zuze gertatzen da. Txuleta, aurrengo mailak, eskatzen mani badu, txuleta, gau hortan txuleta pila bazaltzen da. Abeira. Porque asmu etzakanak etortzeko ere afaltzea, txuleta horrekin esaten du, barro. Ja. Hori, niretzat, behitu zerrezango dudan, txuleta sobrebalorauta. Ala! Esan du txuletaren herrian honintzen behitak Euskal Herrian, bai? Gain baloratua? Niri ditzen gaiet. Osa, nik banoa iribarre edo beste jatetxe batera, bestakit, arraine, ez dakit txipiroi batzuk edo askoz, zakitzelan esan, apetezibleagoa iruditzen. Bai, gau txuletatik txuleta, tartandilare bado. Gau gauza askotan nik gustatzen zabaitarik. Txuleta, segitze baldo iztegin. Bai, ez kizak izan pasatzen da, zerbait egiten benen. Iban da, urduri gabe. Gaur ez dakit, ligau indu no zepa. Entzun du txuleta, barkatu, Ikerrek entzun du txuleta eta hitzegin egin nahi du, ader galartza. Bueno, esan gutxu, ze pasan zuek bizkarra zeundetelako, osto bat eroi dara, ez da beste izan. Bale. Eta gero, bai, honintza, nator bat, ze oitutako da igual, ez dut esan, txuleta zale Ikera garrian naizenik, aragi zalea ba naiz, baina arraia jandakoan, gero batzutan rematia behar izan. Hori, ikutu hori. Bai. Elatua. Elatua. Gaztatarta. Da hoi da postria, horretik, ez da rematia, gero dator postria. Baini rematatzeko hemen galdera politak iten nahi gehala, zuretzako dakar gure rematia. Bueno, rematetako bat. Txuleta. Zuretzako txuleta eta gero postria. Postrintzako ni beti guztien detokila. Ba, adi, lehenengo txuleta dator da. Bai. Kaixo, Pili eta kompainia. Zer muzaete? Apa, Igor. Bueno, ondo espero dut. Pili, hainbeste urte eta gero irratean elkarrekin, uste duzu inorrek ikasi zuela sukaldean egiten gurekin? Ondo bizi? Igor Zalakain maizu handia. Aizu, gaur getaian zan, gure jatetxian bazkitan, ez dit ezer eza. Horra bidali duen galdera telebistara. Hori da galdera. Horrati zen txuleta, sorpresa. Bueno, nik ez dakit ikasi zuen oez, baina badakit entzuliak oso ondo pasatzen zuela. Eta hor gertatzen zan, gehien bat, aztien zehar, biltzen juten zehar gertatzen dian gauzak, hemen izan naiz, dauta beste, eta uporratu eta dauta beste. Gero errezeta alako moguan ematen ginen. Errezeta danak seguru nau danak etziela honak. Nik badakit pixka zukaldian, baina ez 11 urtean errezetak ematen jarduteko. Eta orduan bat beste, alako motua. Eta noizbait, ala da, eta noizbait esan zen Igorrek. Mandenen errezeta hori, no cuaja. No, la cantidadiak eta no cuaja. Bueno, gente ez fijatzen horreko. 11 urte rezetak egin, eskerrezik asko dira. Asko, eskandalue. Aitu, nik horre beste ez dakit baina bendara. Baina, aizu, 11 urtean hortzen. Zer galartaz izan bertzen duen hortik? Seguro, repetiture ingo ziala, kalabaza purea, tipulakin, handik lau urtea, tipula. Edo kalabaza berre. Bota genizeio. Ogixi gortuakin, ogixi gortuak. Aktiboan jan kalabaza purio, eta beste atzutan saltza bezala olako barra botere. Eta goli jo txarrestakero bota. Aizu, publizitatea, nahet, nola esan zuen irratikoa, ortengo udaran 3 kolaborazio egin berditut baita, terminekin, eta bihar hasiko naiz. Osondo. Bihar arratsaldean terminekin ez da, Euskadi irratian. Hori da. Vale, osondo. 9:30 10:30 ez da bitartik. Ez, arratsaldean ez da momentuta, baina horixe ba ere, ez?
Ba, guain izan dago txuleta zela, ez da? Eta gero postria genekala. Ez dakik gazta tarta, arroz esnia... Kontesa, denakona. Sorbetia, guk eten du sorbetia harra baita ere. Osea, limoian, limoizko... Eta hori, batzuk kabakin da nazten duen. Guk ez. Guk txakolina botatzen. Torrek ematen txisparra. Holan izan. Hemen akazu urrego galdera txakolin nagusi. Txakolin sorbetea, galdera moduan. Txakolin sorbetea. Maripili, hemen harrapatzi zu etxeko afarila prestatzen. Haizu, kontatu iezu kuadriako elegantian azarela eta zingo zenuke sukalderea izan ez bazina. Venga, musu guapa. Galdera ona. Ander González, beste makina bat. Ba, bera, pentsatu izan dut. Jo hitu nahi guan hola esplikazioak eta ematen deskuak eta erabiltzen horiena. Porque, claro, guretzako antzerkia da egunero nota hartzia mai desberdinai eta bezero desberdina tenditzia. Hori da, gure antzerki bada. Ertzen zenean. Hala da, ez? Eta, ba, ez da, igual, guia, hola esplikazioak eta zu guia hona izango zinateke. Bai, antolatu eta binka danak isirikan, danak moitu eta eta bezago den. Guardasola hartute, kontxatik. Bai. Bueno, guardasola ez dakit hartuko nuke, baina danak tita hori da getaitikan. Bai, zititur horietakua. Zititur, getaitikan zititur, fritur. Bueno, izu pixka kobrauta, baina. Pili, zure jatetxean, Iribarren badakigu dena dela ona. Dena dela ona. Baina, eta zu beste jatetxe batera oten zarenean. Zuk erabiltzaile bezala, konsumitzaile bezala, ze baloratzen duzu gehiago? Produktua bera, lehen gaia, edo zerbitzua, arreta? Izur espiluzi egiten dihun inxeri eta bestek zerbitzia nahi. Bueno, baina hori normalean, edozein jatetxetan normalean egiten da. Hori egiten da, bai. Eta ordu nola ezagun asko dazkagun jatetxetan, bai, zu beti, bi puntu gehiago. Ondo, sortia, beti ondo. Eta zu, zehalako kozinera de prestigioa men Euskal Herrixen? Bueno, prestigio eta... Baina, jutezea nien, imaginatzet, karo, jutezea tenien beste restaurante batuta, ez dutu ingozak usted, eh? Esango te pili datorren atetiken, pili manterola. Diferente tratatzen zuen? Ez, diferente, ez esate, aspaldi zuen etxea junga bena, ez dakiz ez, zutorri zearen notiria, bai, guk hori bai, eta hori egiturenak baita telebistan esateko, ni bertakoa naiz, etxekua ez, eta ezin izan gure jatetxean, beti gure etxean, hor, bizitza guztian guk lantaldiakin jan izan dugu, bai gurasuak, bai guk, da hori, da, etxea. Aizu, Pili, gu hemen eginean gaur ospetsuei gora eta bera, eta zea famosua gora eta bera, eta zuenea asko juteia. Asko jundia eta asko jungoia. Pili, esan bai. Laizter julen. Laizterni, adibidez, ospetsuak eta ipazen hasita, laizterni joan hori. Baina zu urduri jartzealtzea baldin badakizu datorrela ospetsu hauetako bat. Egia esan da, nahi ez jakitia. Ez dela nahi zu hobeto eta nahi diozu arraia askotan hobia jarri eta kostauko arraia aldameneko igual beha hobia. Nahi lasai etorri eta lasaio. Baina urduri ja naiz eta lasai. Ikusten baduzu, ostra begira, norre etorri den. Bai, asko bestia pasatzen, Bai, etorri izan da eguzkitze baita ere, eta, izu, urdurio, bai, eski eguzkitze gaina zorrotza da. Eguzkitze zorrotza da. Bai, ez da. Ez atera edo zer gauza eguzkitzeri, Gio etorri izan da, Paloma San Basilio, eta hori eta antiko beltzak ez ditu, kendure ite. Arpetan da zailo nintzaie, Ez, hori da, fokuak ez dazkau, baina esaten da, bai, hori, etorri izan da, bai. Eta zein da ilusio gehien indizuna, etorri dana? Oan ezin da esan egin, porque gaizki ikusi. Guri bai. Guri esan. Aurretik jo, baina, etorri izan zen Placido Domingo, etorri izan zen, eta, klaro, oan gauzak aldatu india. Baina zure zenek izen hori. Ez, hori gero sortu zen, eta izu, lehenu esan dezuenian telefonua, bere telefonua badakat. Eta gabonetan zoriotzen duen, nire, trebitzen esan, eta baina esan dut. Juan Bialdi, ez du, ¿qué has andado, cabrón? ¿Qué has andado? Aitu, horreko tezde, bialtzi dut, getaria, noiz juten, naizen, ez dakize, bakize, eta, ez? Eta, batzutan ez egit, esan behar, o ez da desan behar. Bas pare. Ordola borra bingo du, momento borra bingo du. Orain hobe isirik egon gara, zentzu hortan bintzat. Eta getaire baino... Ez zabatak ire ezagutu, no? Vale. Eta arekin argazki atea luzna, balek izu zorratian atean un argazkia, gezantzien batzuk. Ez argazki atea ezekin, patakekin. Zuk esaten duen leheno. Antxen, kalian zain. Nik eman diot eta jaten. Ez, enuen eman jaten.
Zeon, kursillo bat iten umiakin heladean. Donadoni dakaun heladean. Albertirena, oso ona, oso. Eta antxen zaion izan, derten zanean, no es pa mi, baina... Hori da, barkau segundu bat, baino leheno galartzak orduan, arrazo izakan. Lotxa emateigu argazki jateatzea, por el que diran. Lesaka dagoa zuzenean. Gora lesaka, orain Sanferminak. Zentratu. Hortxe, Arriarekin eta Anderrekin bigarren erronka orain, mutilena, animo. Izen? Asier. Haupa Gabon, Julen Gabon, miren mono hemen gara. Atope lesaka, norainik jaiak badauz, kontzertu jarraitzen dugu. Eta topadu guzia gure bi mutilek, Arria, nortzuk ekarri duguz? Bueno, Asier da Juanma, Juanma Malagakua deu, eta gure kirolagean guztia pentsatu dut, eta animatu dira, eta venga, mutila atleta amateu, eta gure kiroletan jarriko du martxan. Juanma, jaietan ondo, las fiestas bien? Muy bien, muy bonito todo, el pueblo precioso y a practicar un deporte vuestro. Bueno, eta Asier, zule sakarra jaietan ondo? Ba, sobera, ja nasi, ja azkenko guna, eta guai, huelten man barra hoen dikat. Bueno, ikusten dozu hemen gure bi mutilek gogoratzen dugu. 40 kiloa zibide beharko dire 100 metroak. A ber, apustuek, zelan dibiliko dire gure bi partaideak? Juanma, tope! Eta berriz ere esango dugu, minutu erditik bera baietz. Kira, honek. Vale, rekorra minutu erditik bera, menos de 30 segundos. Menos, Bueno, hori saiatuko gara. Juanma, hasiko zara zuen, bitaztu? Así que, hartu lekua. Bueno, hemen gure Malagarra. Juanma berez, Juan Mari edo Juan Martín izango da. Juan Manuel. Juan Manuel. Galartza, etorri zaite. Etorri zaite. Ahora injusta. Como un toro tienes que salir. Ni Juan Buenazo, para Galartza, etorri zaite. Eone. Iru, bi, bat, tiempo! Venga, Juan, hauek antxe, mala eusesena. Ontuz Juan Mari. Minutu azken. Venga, Juanma, 10 segundos, venga. Claro, erabiltzen du luzera bezala, neurtzeko. Neurtzeko sistema bezala erabiltzen du, Juanma. Venga, ba. Claro, vuelta gutxiego. Venga, Juanma, pensatu egin du, Tranquilo. Alperri, ahí da. Bildu hori zerbizten. Venga, venga. Juan Zaioia minutu. Ja, urduri jarri naiz. Vuelta. Venga, txalo, joko digu, Juan Mari. Juan Mari, zeltara. Zeltatik, zeltara. ¿Estás bien? Una hostia buena, banca, auténtica. Bueno, ikusten dugu, sakoek pisutxu dau. Bueno, marka zenbatean itxi dugu? 47 segundo. 47 segundo. Erorita, Baina erorita. Zazpiak gainditzeko, kapasa zara, hori da, erorita kontuan hartzeko. 40 kiloak, eske, Julen, miren, 40 kilo, dire. Hau da, Asier. 40 kilo. Sakoegaz pisutxu. Asierrekin. Hau Asier da. Venga, ba, hasi ja bizarra. Soltatu gabe, Asier. Vale, ba, nema. Iru, bi, bat, Asier! Venga, Asier. Joder, hau da, Asier. Ui, Asier. Askar, doa. Honek ulertu. Oide, Asier. Tipi, tapa. Eskubatekin, kontu Asier, segundo. Asier. Indar erakustaldia, Indar erakustaldia, Asier. Azkarrek igual. Baiez minutu erditu bera, Asier. Venga, Asier, 8 segundo. 8 segundo. Venga, 22 segundos. Venga, Asier. Bueno, Le sacan marca, Argi le sacan marca, Venga. Oye, eta. Eutxi. Ja. Denbora! Ja, ondo. Bai, Arria denbora. Bueno, Asier. 32 segundo eta 32, rekorra da. 32 segundos. Bueno, orain arte, gizunetan 40 kiloaz, zuzi zara askarrena. Osa, orain txedekogu rekord barria hemen lesaka, 92 segundu. Bueno, guztu egeratu zara? Sobera. Oain urtrago polit bat. Bai, hori da, eranura. Baina ura, Ondo. Zebiak, justo, Anderrelordu bihar non
ikusi izango zaitu. La caída me ha retrasado un poco. Bueno, bikote, bihar Iruñan izango gara Karmelerekin harria jasotzen San Ferminetan hor erdian, eta, bueno, herrikiderekin jarraituko dugu bihar. Eskerrik asko, Ander, Harria, Asier, Juanma, eta Lesakako familia guztiari. Bihar Iruñeko San Ferminetan. Bueno, Pili, zu etorri zara bisita? Bukatu da. Listo. Esan duzu lagun artean da, lagun artean minutuak motz geratzen baitira. Hala da, bai. Orain guri tokatzen zaigu, urrengo batean txangan. Pili den Txoin, barkau, bai. Esan, zer? txoin, azken momentuko albiste bat edu zait. Bueno. Bai, gaur bai. Bale, oso ondo, bai. Bale, bai, konfirmatzen didate, bihar ere eguzkia aterako dela Zarautze! Eta bai, itxoin pizkat, honek bai teitela nahi ilusioa. Gabon eguzkitze, musu bat ebendik eta sorte ondanoi, aio! Orain pilota ete bate, gora biltzak aio! Eguzkitze!